Lan puntuagarriak bukatzeko hor ditugu Maialen eta Amets. Homo sapiensak zirezte Maialen eta Amets. Amets, Maialenek arpearen apainketa hobetzea proposatu dizu. Maialen hasita, iruna bertsu amarriko tipian. Hemen bada hainbeste zorritak ukusu, zaldiak ere ongi marrazten dituzu, baina harri honekin tristetzen naiz usu. Ideia on bat badut, entzun zazu aizu, nere karikatura egin nahi alduzu, nere karikatura egin nahi alduzu. Arpeetan pareta, haundita urbila, zu ideien ukaten, aintzira abila. Karikatura nahi du, sinpleta isila, baina hori egiteko, aizun eskatila. Nor joanen da hartzaren odolaren bila, nor joanen da hartzaren odolaren bila. Eizatzea delako ekintza normala, hemen bada odola, tabara azala. Ideia on bat badut, entzun zazu ala. Idatz dezagun gure, aurridek bezala. Gora Gijón Baione, aupa erreala. Gora Gijón Baione, aupa erreala. Baina ez zaite izan, egun hain ergela, jakintza zurreala, sortua ez dela. Gijón Baioneke ez du hasi gerla, ez joan hain aintzina, eintzazu gibela, pentsatzen ote duzu Picasso zirela, pentsatzen ote duzu Picasso zirela. Nere marrazkia da oso dotorea, baduelako testura eta kolorea. Ez diozu ikusten bere balorea, nik artista bat badut barnean gordea. Picasso ez da izanen ni baino hobea, Picasso ez da izanen ni baino hobea. Ea onartzen dizut ta ala bakea, beraz ene lana da eizera joatea. Dekoratu dezazun zuk gure arpea, pentsatu nola den gaur anaien artea,
nik bizia jokatu ta unek artea. Nik bizia jokatu ta unek artea.